Plazer bada inbeste jende ikustea gaur ere hemen. Jakin badakizutenez, goiko salatan, showroomean, hemen ere bai. Ba, gauza oso garrantzitsuta hitz egiten ari gara, ezta? Niretzako beste behin, plazer bada gaurko lehendabiziko hitzaldi honen aurkezpen lanak egitea. Bertan Andoni Sanz dugu. Iaz gurekin egon zan, eta bueno, pues berarekin izandako esperientzia hain izan zan aberasgarria, ze beti ere bakizu launetatik tiratu egiten deu, eta urten ere berarekin kontatzeko naia agertu genionean, berak primizi batetaz hitz egin zigun. Intefeko MOOC bat prestatzen ari zala hezkuntzak teknologikoari buruz. Intef guztiok ezagutzen dugu, MOOCarekin nik galdetu behar izan dio, ze arraio da MOOC bat zen, MOOC, zer da? Massive Online Open Course. Eta hori da, berak sarean, debalde, Intefen bitartez, eskainiko duena Espainia osoko irakasleri guztiarentzako, izen emango duen irakasleri guztiarentzako. Baina gaur hemen, Eskola Digitalaren foro honetan, primizi gisa etorriko zaigu. Ez naiz gehiagorik luzatuko, zeren hemen hitz egiteko garrantzia eta mamia duena Andonik esango dizkigunak dira, eta eskertze dizuet jasotzen balin badugu, txalo, bero batez. Eskerrik asko. Zutunik ingo te presentazioa, ez ostantzia nervioso paraten nahi. Bueno, etxudo ez die, ia zeir izpideakaten teknologia eta eskuntzaren gainien, bai? Orduan, hau presentazioa ia nola topatzen zuen, nire iritxize da, ni auto nau Zornotxako Institutuen, FPen eta informatikako moduloek emoto dotez. Bai? Aurrek urtitan, onai DBH-en eta LH-en be urte batxutan onai. Orduan, lehen da bizi, gudot plantie, ia non gauzen, hauntzen momentuen, teknologiari dagokionez, eta gero ikusku nola egin jauen evoluzioa, eta bar. Bai, nun dago hezkuntza teknologia? Ba, Berton, ja da, eta geratzeko etorri da, orduan beste aukera bueltarik ez daku. Bai, puntako teknologiak hezkuntzan, ez etuten zuiez, dagoeneko. Bai, hau puntako teknologiz izan zan beran garaien, puntakue. Gero honek evoluzionai txauen, bai, eta makinak eukin zauenak, esan zauen abakueia, ba, ezin zala erabili, eta abako dunek esaten zauien hau inpernuzko inbentu zala, bai, eta aurrera itzen du beti teknologizen, eta makinek gero eta oberan txitzen daue. Eta hau kalkulagaiue, abakue kalkulagaiue bilakatu zaniko, pentsate du kalkulagaiue nahiko asumidute dakulez, eta asignatura guztizetan, ez bakarrik maten, baita gizarten, baita plastikan begauza kalkuleteko, eta bar. Orduan, ia altxatu mesedez, notzuk erabiltzen zuen kalkulagaiue klasien. Baten bat, ez da? Bai. Askok pentsaten dut, ez da? Ze asignatura guztizetan erabialda. Da, ongolek izari prest, urroko saltu emoteko, bai, mobiletik, funtzionaten dauen aplikazioek, ja, kalkulagaiotik arago, nun sartzen dizen ja formulek, eta danatarik urteten dan, hau ja gauz erabiltzen eskola batxutan. Bai? Nik aurrek urtitan, mate mondotenez, aurre erabiltzen dauen. Zegatik, ze ez da bakarri kalkuletie, da autonomiz emotie ikasleri. Bai? Etxen dau ariketa bat, eta gero konprobatu aldea eru bakarrik etxetik. Nahi neu egon bihar, euren aurrien, edo ez duz, zuzendu biara ariketak klasien. Aurrezten da denbora pilue. Bai? Hemen didue asuntue. Hau eskemia jarraituku. Bai? Hauntze bai, joera teknologikoak ikuskuz, seguramente asko erabiltzen zuiez. Lehen da biziku da blended learning, bai? Nastute. Digitala, fizikue, erabiko zuie blog bat, edo erabiko zuie sites, edo danadalakue, eta gauza batzuk sartzen diez horretan, beste gauza batzuk presentzialki emoten diez. Pentsate dut, kasi ja, ikastetxe guztizek zeo zer darabil zuiela zentzun horretan. Eta LMS-ak, Google Classroom, Moodle, hori baina eko zabaldute dau, oroar.
Ta mugikor ikaskuntza oso importante dana, ze eskola batzuetan ja hasi die sartzen tabletak, bai? LH-en, ez de BH-en. Orduan ja tabletek hasia beste gauza bat bidu. Ze gudune da ubikotasun hori lortutie, bai? Eskolatik etxera, etxetik eskolara eta bar. Ondino faltaten datxo, eh? Ze pentsaten dut orokorrien dakule mugikorren aurkako alako zeo zer, ondino, eh? Lotzen dulako WhatsAppegaz edo lotzen dulako Facebookegaz, eta pentsaten du aizialdirako dala biharrerako baizik. Erronka moduen, nik plantiaten txutie, zuek erabiltzen mobie biharrerako denbora guztizen, ia alba zuien. Dokumentuak egin, kura zinue, prestatu azterketa, modeletik sartun, classroom netik sartun, da ikusiko zuie, mobile oso baliagarri zedala, baita ondartzen zauzieniko. Ta, iru de imprimagintza. Hau eskola askotan dauz hartun de, Espainia mailan, Euskadi mailan ez dakit, baina Espainia mailan bai. Da, hamendi dator benetako etorkinzun hildo bat. Zebitxu nola evoluzionatu dauien onelako impresura. Ekin moten dau paperezko impresora bat. Ez da taller baten dagoen tramankuluzikin bat. Nahiko itxurosuek itxen dago ez ja. Bai, txikitzuek, etxien eukitzeko modukuek. Ta, honek emoten dagoen aukerie, ez da bakarrik figurak edo txorradak itxie. Emoten dago aukerie, musika emoten basuien, musika emoten dagoena, ba, zikeratik diseinatutie txirula bat. Edo asmatutie instrumento bat. Bai? Eta hori izango zen, PBL horren barruen, ABP, edo POI, proiektutan oinarritutako ikaskuntza, proiektu politza izango zen. Bai? Horretaz gain, teknologia emoten bazuen, ba, egin zeuen erramientak, tailerreko erramientak. Edo, errobotikako roiok emoten bazuen, ba, erosi txipak eskolan, bai egero, satisek zuek sortun, zuek imprimatu. Eta Amerikatan proiektu moduen gero zeitzen dauien errobotekaz. Bai, horren artieko pelikak, bai, eta kompetentziz, hau oso famatu da. Eta proiektu moduen be, oso politxe da eskolan itxeko. Eta ikusten zuienez, abar luzie daku, honek emoten dauzen, zerakaz, bai? Hauntxe be, hasi diez, hau txantxa moduen hartu, bai, egiazku eda, eh? Hasi diez ataten onelako impresorak, baina janari ze imprimateko. Eta realitate handitua. Non hori hasi da ja honegaz, errealitate handituaz? QR kodiguek, ez dozin iztuten. Altzaskue, altzaskue. Errealitate handitue, paki guzerdan ez da? QR kodiguek, plantaten zuz, lekutatik, gero mobilegaz ikusten da zeo zer, eta bar, eta bar. Bai, honek badakoz be, beran aplikazioen museotara juten zareniko, jolasak itxeko, eta gauza askotarako. Hau be, oso asko erabiltzen da. Eta noski, Pokemonetzako. Eta badakizue, badauzela, liburu pilue eta manual pilue, Pokemonare biltzeko klasik emoteko Pokemonagaz. Ba, aukerat dauz. Gaiu programa zinue, hau seguramente, eskratxa, eta horiek gauza be horretan zauzie, ez da? Teknologian edo informatikan, eta ikaskuntza gizarte zareetan, bai? Hau da gauza kurioso bat, ze ni pentsaten hauen gizarte zarea esaten daniko, Facebook eta Twitter eta hoiek, etorten dizela bakarri burura, baina txa, ja, WhatsAppa be bilakatu da gizarte zare bat, bai? Eta WhatsAppa asko erabiltzen daue, bueno, gurasuek zer esan, ez da? Fataten da txola umiri, zeo zer, argazki zeatara, eta guraso batek bestiri bota, etxeko lana, edo umiek eroen artien, bida huiela esplikazinu bat, eta idatzi papelan fotografiziatara eta bota laguneri. Bai? Eta hori egiten da egunero. Baita kopiatzeko azterketatan, eh? Ta jolasak eta jolas mekanikak, hauek gamifikazinun eta hoien gainien, agero eta gehiagun txuten da, eta asko erabiltzen diez. Bai? Nik hemen gudot komenta zir zepasen da Minecraftegaz, nik ez dut erabiltzen, ez dut erabiltzen eta ez dut erabi. Azken aldi honetan, nire lobien gantzein da horretara, 10 urte dakoz. Ta zein jot, ba, piaieten moduen paranai beran albuen,
hainbeste egunetan eta ona ikusten. Da, claro, konturatzen zara, sartzen dala Minecraftera eta ja proiektu bat definitzen dau berak, bera bakarrik. Osea, badaki zein bidaue, nola moldatu terrenue, nola egin etxie, non kokatu animalisek eta bar. Gero gizarte ikasketa, zen beste batzuk koneta izen da, mundu bardinen, sartzen diez mundu bardinera, eta azten diez interaktuaten, bai? Eta zer ez esan psikomotrizitateari buruz, ze, dau mobile gaz haulan, klak, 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 jartzen danatarik. Eta teklatu gaz daunik ordenadoran, dako, esku baten txera, zague, eta bestien teklatue, eta holan dau, behitxu barik. Psikomotrizitate mota barri bat da hori. Adimen espaziala, be esaten da emakumiek, dako zuela adimen espazial gitxiago. Ba, Minecraftegaz, desde luego, hori ez da pasaten. Ze, badakin non dauzen gauza, badakin nola mugidu, eta hori munduak sinistu oso zabalak dizea. Dizela, da, talde lana. Ta laborategi virtuala, kauek oso interesantia diez, nik asko erabiltzen dotez. Bai, kimika eta emoten haueniko, ba, klaro, pentsa ze pasaten dan laborategizetan, ez da? Esaten zu, bueno, dator, urroko egunerako mesedez ekarri materiala. Urroko egunien, ekartzen dauie, pues, laukatuk, da beste lanak egoten diez ikusten, da galdu itzen zu ordu osue. Orduan, honelako, hau da FETQE, PHET, bai, FET, horretakoz, hainbeste simulazio, laborategi virtualak itzeko. Eta ez dauie, ogarlek hori gaztaten, materialatan, ez u denbori alferri gaztaten, da, funtzionaten da. Ta maker spaces, hau nahiko kontzeptu moderno da, bakizue inglesan roiue, ze antxineko gauzek revitalizaitzen daue beste izen bategaz, ba, izango zan taller modukue, bai, taller horretan ja sartzen zuz teknologia barri guztizek, irude inprimagintza, errobotak, aurretik ikusitako guztize, bai, proiektutan beti. Eta horrein dik ere errotxeko dauzen batzuk. Adibidez, errealitate virtuala. Inorazi da Google-eko kartoizko gafa hauekaz, praktiketen. Inor da hemen gizarte edo artekue. Inor izango da, ezta. Bueno, Google-etako bizita virtual bat museo batxutara, eta da benetan harrigarri ze, nola lortzen dan. Erosten zuie horiek gafak, tako zuiez Amazonetik ongo diez, 3 eurotan edo, marka guztizetako, ez eroz originala, ez egaraztia hau diez. Da, berton sartzen zu mobile, konprobatu mobile kompatibili badan, sartzen zuen mobile eta da, alauzineteko, bai, etxien, eta pagazuz 3 euro bakarrik, hombre, mobile badako zuien ona, eta mobilean gaztue kontun hartun barik. Probatu, flipeko zuie. Da, gauzen interneta. Gauzen interneta da, gazteleraz ezten da, el internet de las cosas. Hau sartun dot, ze azkenen urtitan, umiek etorten diez olako super erlojukaz, da erloju horiek gauza pio itxen dauiez. Bai, eskuntzarako zertako balio dauiez, agendi eruteko. Ze kriston pantalla dakoie eta agendi osen duruten da hortik. Bai, egero kontuz, hauek gauzekaz, sargazki sekataten dauiez, eta bakigu ze pasaten dan, segun ze tokizetan, ataten dizen. Hortiz dabil zondino, teknologikoki, erloju enpresa asko jundiez pikutara, nola baita esateko, eta hor dau teknologi zondino nola arrankaten dauen, eta zei txura, emon aldatzon, eskuntzan barruen. Eta, hau, baiot, dana, ekarri zure gaiua eskolara. Bai? Ekarri zure gaiua. Igual eskolak ez dako dirurik, ez dako inbertsinurik edo rekursorik, eta umiek erun aldauie euren portatiek edo euren tabletak. Karo, honek bidau ondino legedi bat horren atxien, ez da? Ekartzen zuzure portatie, bai, baina zer dako zu portatien instalata, apurtu itxen badan zepasenten da portatiegaz, hor dauz gauza asko, ondino argitzuteko, da normaliene aplikaten da bakarri mobilekaz, ez da? Ja, sumi dute daku, mobile eruten dagoela, pues igual gordeta dagoelako, da, ez da tableta eta portatil modukue. Baina, mendik, ataraldiez gauza pilue. Hau adibidez, nun pasaten da, ba, unibertsitatean. Unibertsitatean ikasliek eruten dagoie euren portatilek. Da, klasin berton dauz, apuntik hartzen zuzenien portatilekaz.
Da ikasketa personalizatua. Hau, bagauzitzen, bai, hauntxe, teknologia barrizek emoten dabea aukerie, hau, automatizeteko. Bai? Orduan, zeinek egiten da hauntxe momentuen? Ba, Moodle-ak. Moodle-an erabat aktibatute badako zuien, topako zuie, aukera batzuk, deitzen dizenak, nola zan, aktibazion kondizional. Bai? Aurretiz, zehoz ere egiten basun, aktibaten datzuz beste gauza batzuk. Moodle-etik. Zertako balio da hau? Bueno, ba, ikasle batek nota gitxia eta badauen zeo zertan, aktibidade baten, aktibaltzazu beste aktibidade bat. Hori osatzeko, bai? Modo automatizatu baten. Eh? Zaregon bihar gainien. Hori ze gauz eitzen hauntzek? Ba, zuzenien, bai? Umietako zuz, nahu eleatzen pentsaten, eh? Umietako zuz, nota bajaten diez eta ze eitzen du. Ba, hartun kuaderno mandue eta gabonatarako kuaderno hori inbidabue, bai? Ze bentaja dago honek? Ba, finago alzulein hori kalkulue, ezta? Zertan faia dau? Irakurketan, edo idazketan, edo matematikatan, bai? Eta hine altxasu zeo zer oso pertsonalizatua. Eta dimen artifiziala eta big data horren atxetik datoz. Hau ez dago ondino sartunde, bai? Baina da etorkizuneko gauza bat hor dagoena. Hau da, inbeste datu jasoko diez, Moodle-a ez dut ema zuien, bak zuien Moodle-a grabal dagoela edo zer gauza, bai, aktibidaden inguruen. Osea, kontrola zuie ikaslie euneko unien, bai, hor datu pilue generaten diez. Kanpoko mock guztizetan, intefekotan, edx, miriadax, hoie danatan datu pilue sortzen diez. Hau sistemak itzen dauena datu horiek hartun eta perfil bat sortun, bai, ondino urrundaku, hau oso urrundaku. Baina, zertako balioko dago? Ba, be pertsonalizazioe, behar ikasketa behar izan berezia dakoi esen umiekaz hobeto jarduteko eta bar. Eta gero hau tendentzi zen implantazioe gure basoien ikusi, zenbat urtitan implantako dizen. Badaue txosten bat deitzen dana Horizon Report, hor dako zuie. Iatzen zuie Googleen Horizon Report. Eta hor agertzen, bi pantailazo dauz, hauet diez 2016. Bai? Eta ikusten zuie, ba, epe laburrien, epe ertainien eta epe luzien. Eurek ze ikusten dauie, ze implantako dan jaera bat hezkuntza mailan, teknologikoki. Da, haube, onarpen fasearen kurbie. Bakigu ikusten zuie kurbie, altzaten dala pilue, eta hoie faseri esaten datzuie, bueno, urteten dala, teknologia barri bat, beti pasaten da asko, ezta? Ta leoko impultsue da, teknologia barri honegaz gauza pio inaldotez. Ta piztu itzen zara, saiatzen zara gauzek itzen horregaz, saiatzen zara unitate didaktikoek moldatzen hori aplikatzeko. Baina momenturen baten satura itzen zara ikusten zua inbesterako ez dagoela ematen da, hor bajadierako zu, ezta? Pasadasku inoiz gauza batzukaz. Bajadierako zu eta ja bajadako zunien pentsaten dut burue asenta iten da txule pizka, eta ja dinuzu, bueno, ja, hauntxe, ja, hainbeste ilusinio bari, baina ja, praktikotasunetik hasiko nahi hau aplikatzen. Vale, hori, ba, pasazan da, pues, LMS-ekaz. Moodle-a zikeran, edo Google Classroom, oso gitxera biltzen ziren, da, alako baten egon da, estanda bat, horregaz. Da, marko digitalak, bueno, marko digitalak entzun zuiez, ja, hainbestetan eta hainbestetan. Eta hona hien pentsaten, hau, interesanti esan komentateko ala ez, ze karo, noretzako da matraki entzuti, denbora guztizen, nire hago bizetan hau negaz, bai, nire hago bizetan hau negaz. Orduan, dako zuiez beste pertsona batzuk, hau Maite Goñik, adibidez, oso ondo azalduten dagoena, bidizu eta dako zuiez YouTubeen, interesa badako ziren, da, beti-betikue, ez da inbeste repikatu bihar, eta, daku, DICCOMP, kompetentziaz digitales, hori Europatik dator, hainbeste pertsona dauz barruen, da ikanoz testa jakitzeko nun zauzien. Gero, testak badakigu, hartun pizalez, hartun bidizen moduen. Gauzie da, ja dako zuie hori roio ez hartunde, kompetentzia digitala, identitate digitala, bako zuie ez hartunde eskolako kurrikulumien. Esan. Ez dako zu. Kasi inok ez dako. Gero zer dator? Ziberbulina,
zestina, fizina, eta inan amaitxuten dauen oie gauza guztizek. Oie gauza guztizek. Ez dauzelako sartunde, orduan. Jendie due, onelako zeratara entzuten, osta bere maiteri entzuten da, bestirita. Aigaten diz eskola eta inok ez dau pausu hori emoten, sartzeko. Bai? Edo irakasteko nola jokatu biden Facebooken. Inoiz hartun zaria Twitterren, bakizuia Twitterren zepasetan dan, ezta? Azten diez iraineka, karo, alako profil baten atxien dau, inok ez dau jakiten nordan, eta dozer gauza botala. YouTubeen sartzen basarien gauza barine. YouTubeko komentaizu diez lotxagarrizek. Lotxagarrizek. Ta segati da hori, bueno, alde batetik legiek ez dagoelako zer egiten, argi dau, ezta? Ze legiek esango basauen, zure profila izan bida benetakue, denei baten modukue, akabo ja, komeriak. Da bestie, nahiko eskuntza edo nahiko esiketa ez dulako emoten horren gainen, bai? Ta igual, garrantziri kondino etxolako emoten. Izan alda, eh? Ze bitxu garai bateko puntako gaitasunak eskuntzan. Hau superimportanti esan, eta ez da inzaharra, garai baten, josten jakitxie. Nire lagun bat, Gipuzkoakuek esaten dozten, nik beratako ezberbeta irurte, eta esan dozten, nik ikasi dut josten eskolan, nahiko gazti esara ikasten jakitzeko. Osa, barkatu, josten jakitzeko. Nola izan alda? Importatzin arabera, zeke bultzatu itzen dago, ba, kultura, alde batetik, kulturaren mugimendue, baina, hombre, ja gauzet dauzen moduen internetan, pentsaten dut, beste gaitasun batxutan, onbidule. Baki kritiku zariela beste batzuk, kodeaketaren gainen, ezta? Segatik ongo diez, umiek kodieten. Ba, egunen baten eta estatxo faltasko, kapaz izango ari ezelako, neberak kodieteko. Eta nebera programateko, edo eukingo zu robot pertsonal bat, eta robotari izango txasu ez dakitzer. Edo mobile, edo danadalakue, gauzet duez oso azkar. Eta zer ez du esango identitate digitalaren gainien. Zer baki guze pasatetan, psikologikoki, ezta? Ni nahi pertsona bat, baina alter ego hori ataten dut, nire identitate digitalien. Eta hori umieri pasaten datxoie, umieri, gaztiei, eta sarri be. Pasaten datxoie, eurei umiei, ze dauz garatuten euren pertsonalidadie. Orduan, hor problema pilu dauz, hauntzen momentuen. Eta, ja ordu erdi pasada. Orduan, problema horiek, gitxienez, motel duteko, egin bidana da, kompetentzia digitala eta identitate digitala, eta digital amaitzuten dan hori guztize, sartuten eskolako kurrikulunaren barruen. Bai? Gero, zuek aukeratu informatikan, a teknon, a tutoretzan izango badan. Baina ez basarien hasi, ja berandu zabiltzie. Da, teknologiaren onurak, ezo irakurri, onurak erronkak eta arriskuak. Ikusi arriskuak eta erronka berba eufemistiku dala, ezta? Problemak esan aldue. Bueno, esan aldu onurak ekarri dauzela teknologiak? Ba, segun, bai ala ez bat ezin zuzan. Inbizu, dimentsioan itxeko analizi bat. Bai? Hainbeste dimentsio dakuz eskuntzan. Zerelar, sartu gari ez, esparrun lar komplejo baten. Bai? Akuz teknikoak, estrategikoak, antolakuntzakoak, eta bar. Bai? Orduan, hori hor zein bidu guk jakitzeko teknologiak emon badazkun onurarik edo kalterik. Ba, neurtu, eta azaku besterik. Ez neurtu bakarrik noten bitartez, hainbeste modutan neurtu alda. Eta bero, horiek dimentsinuek, neure buruan dauzenak, igual zeben burutan dauz beste dimentsinu batzuk, neurtu biko zuiez, eta konpara horreko egoerigaz. Bakarrik jakin altzu holan. Egin altzun aurrera edo egin basun atxera. Bai? Eta neurtu altzuz, variable hauek, aurroio matematiko da, baina pasako gainetik. Neurtu altzuz, eurek separata, bueno, ba, irabazi du ekonomikoki aurreztu duz gauza pilue. Ze gauz papela aurreztuten, agenda hogeita bateko zerak, betetuten, dana digitalien egiten du lako. Antolakuntzakoak, ba, oso ondo, ze gestiño guztiz egiten du digitalien. Eta mobilera llegaten da, zene hori mesu bat, batxarran noiz dakoten jakitzeko, eta bar, eta bar. Pedagogikoak, hor flip classroom eta horiek gauzek, sartu induzelako, da hor be irabazi du edo ez dakizer. Edo, variable dauz lotute euren artien. Karo, diru gehiago, teknologia gehiago, eta emaitxo biaguek, supuestamente. Iguan aldi ez lotute edo ez.
Ba, normalien, supuestamentien, dirue eta hobekuntzie junbiko lekidie salkarregaz. Gero ikusku, zegatik askotan ez duzen. Eta nola neurtzen diez gauza, karo. Hau da problemien, nola neurtu gauzek. Eta lau modu dakuz neurtuteko, bai? Eta seguramente erabiltzen zuie lehen da bizikue gehien. Evidentziak, hori kalitateko roiutik, evidentzisek, edo indikadoriek, hamen dakuz. Lehen da bizitiez anedotikuek. Bai, ni de txentzatie kafe makinekuek. Zaiatzen zara kafe makinera eta jo. Esan doztie, irakurri dut, ikusi dut programa telebistan, deitzu dos lagunek esateko, instala da huila ez dakizer, orduan, izan bidela letxe. Claro, ze lagunek esan batzun, igual lagune neu izan nahi, informatiku nahi elako. Orduan, ni kontatxut gauza bat, neuritzako super erraza da, instala dut bi minututan, baina zupiko zu, igual, sei hilabete hori dana aurrera edo martxan jartzeko. Bai? Gero dakuz beste modu batzuk, neurketa itzen dizeniko, claro, itzen zu neurtu eta zu konparaten. Orduan ez datzu balio zertako. Bai? Esaten zuniko, nire umie da obiena, baina obiena zergaz konparata. Konpara bizu zeo zergaz, bai? Eta konparatzen zuniko be, jakin bizu zergaz konparaten zun. Ezin zu konpara baserri bat eta lau plantatako edifizio bat, ez dako zentzunik. Konpara bizuz bi talde, bardinek izango dizenak, eta bat batzuk ongo dizenak, talde batek erabiliko da teknologize, zuek ere erositako erraminta bat, eta bestiek ez da erabiliko. Eta ia metodo tradizionalegaz, eta ia metodo teknologikugaz, zez berdintasun dago gero emaitzatan. Eta ez dago beste modurik. Eta taldiek izan bidea ez bardinek, klaro. Ez usartungo onak dizena talde batetik, eta ez hainoena dizena beste taldera pasateko. Zordun jasin zu konpara. Bai? Horri esaten datxo evidentzia kausalak, bai? Eta modu horretan bakarrik ahal izango zuie jakin ondo basauzien eitzen ala ez. Ta hontze bai, onurak. Bueno, onurak ni topado tesena nere buru barruen, eh? Zuek igual beste batzuk egingo zuiez. Teknikoki zertan irabazi du? Azkartasuna argi dau. Errastasuna argi dau. Bueno, hortik nonok ez dako hain argi. Segurtasuna, supuestamentien, segurtasuna badaku jabe, sare barruen. Eh? Plataforma niztasuna, ja badakuz ordenagailuek, tabletak, mobilek, eta herramienta batzukaz bai aldala egin hori. Bai? Plataforma niztasuna. Moodle bategaz, Classroom bategaz, hoiekaz, beste batzukaz ez. Eh? Ta erosotasuna. Estrategikoki, ze lortu du? Bueno, orain neurtu aldu kausa gehiago. Bai? Aurreko eskolan, erosi zauien, Alexia plataforma. Ez etuten zuie? Bueno, berton notak sartzeko, barreitzen zu notak sartzeko, eta bar. Eta gero hortik, ataten zuz grafiko pilue, komparatibak, eta bar. Supuestamente horrek emoten zu, neurketa gaitasun handiagoe. Bai? Komunikazioa agenteekin. Bai, eskuntzan be, agente lardakuz, bai? Ba, bueno, lehen, gurasokaz komuniketeko, batxarra, deitzu telefonoz, bota zirkularra, idatzi agendan ez dakit zer. Hauntzeke, andereño maizu asko dakoie ez WhatsAppa, eta WhatsAppan bitartez, gela osatzen dagoi eta hor dauz, ni horren aldekuen nahi. Baina, bueno, bada modu bat. Bada os beste aplikazio batzuk, dizenak norabide bakarrekuek, bai? Da, WhatsAppa modue, baina bakarrik maizuek bota aldau. Mezue eta bestiek ikusten dauie, zin dauie erantzun. Dabe blogak. Blogak erabiltzen duz asko difusinio itzeko. Eta erabiltzen zuiez. Klasien zauzie, hau graba, bestie, urteten zarie irtera batera, atargazkizek, eta gero hori dana due blogara gurasoek ikusteko. Da, independentzia edukiekiko, hau adibide da Ortuellako nola da, San Zeo zer da, San Fidel, San Feliz. Non hor dago hemen, San Felizekue? Ez, bueno. Eurek zein dagoie, kontrata inzagoien classroom bat, badakoie eduki guztizek, liburu guztizek, driven barruen, eurek egin jakue. Dana, ze irabazi dagoie? Ba, ez dakoie lain ungo, dependentzirik, adibidez, editorial batekiko. Editorialen batet pertsoneren bat amendi badagoen, esango dago. Ia ze komentario da nori. Ba, bueno, eurek erabazi dagoie horretan. Sartun zagoien,
nola ditzen da? Harvard Unibertsitateko hori ikusiko zenduien be, Begoña Azpikastola egiten dauena. Harvard Unibertsitateko rutinas de pensamiento. Ba horretan oinarritute birmoldatu intzauien eduki guztizek. Eta eurek sortu materialak. Bai? Antolakuntzakoak. Balen, hauntze DBH-era nue, zeleatzen ez daen importanti. Baina DBH-en, lanak jaso, papelak ekarri, papelak, hartun papelak. Taka-taka, banaka-banaka, oztabere papelak bueltan. Sinatu, etxien, oztabere papelak ekarri bueltan, segorde bizuz, erregistu ez diez. Hori dana, sartun karpeta batera, zeukin bizuz urte baten hor sartunde. Hauntzek erramitekaz, errazagu da lanak ez lehitu eta jasotzea. Bai? Fluzuen kontrola beho, beto, kontrolaten du. Noiz entregabideen biharra, noiz uzendu da, noiz urtengo dizen notak, hori dana ja automatizea aldu. Mugikortasuna, ingurune virtualak, naizta lehen esan du moduen, virtualtasun hori, geratzen dazkun, ba, Moodle, Classroom-etan txekutara, eta automatizazioa. Eta ekonomikoak, bueno, ekonomikoak segun, eh? Segun, baina, supuesta, mentien, nozta bere esangot, papelan irabazi du, ezta? Jaz duain beste papel gaztaten. Erabiltzen basuien ba, ordenadorak edo, bai? Ta, ja, portatila liburu bilakatu da. Odun, hori motxilla manduna liburuz beteta ez dakizen bat kilo, pentsaten doia pasadala, eskola batxutan pasadala ja beste fase batera. Ta pedagogikoak, bueno, hamen bilarri dotez bibundu bakarrik, eh? Metodologia barriak, da, hortik urten dizen flip classroom eta hoiek gauza guztizek, da, behar izan bereziak, eta igual hau da garrantzitsuna, behar izan bereziak dituztenak detektatzeko. Ezta? Nik nola detektatotez, gare baten tokasan dozten arte motie. Bai? Arte motie ze inglesez emoten zan, eta nik ukiten hauen inglesa, ordu, bueno. Da, nola detektaten ziren adibidez kolorikaz problema da koiena? Ba, kolorien noie probak einez. Bai, nola ditzen diez, koloriek ez dauinak ikusten ondo? Daltonikoek, bat nik daltoniko pio etopa dutez, bai? Horregaz, ba, itzen zuz, venga, gaur ikuskuz hauek gauzek, gusanda, eitzen zu, gusanda. Bueno, jarriko eta besti eta, ze kolore politxak hauek urdinek, eta norok esaten dago, zer? Ta hor deteta itzen zuz, eta gauza gehiago dauz, detetatzeko behar izan berezi hoiek, abaniko egin da zabala, ze nahi hasiko jartzen adibidiek, bai? Daltonismo ez da behar izan berezia, da adibide bat etorri aztena burure. Baina igual, irakurmenagaz, problema dakona, edo beste gauza batzuk ez. Bai, eta estetikuek. Ezatot, estetikutan, nike garai bateku nahi be, da emoten dozkuien apuntie fotokopieta, erdizik indute, doblata igual, horriarekiko, da, bueno, hauntzek, teknologia barrizekaz, bidizuek, animazioek, jolasak, beste kolore bat dako. Bueno, erronkak. Edo, kako txartean be problemak izan aldiez. Erabilera teknologikoaren probetsua bermatzea. Ze beti gauz kexaka, neuek kexaten nahi, eh? Jo, eske bitxu zenbat ordenadora eta besti eta entrega doztie kaka bat. Claro, gero azten zara pentsaten zeitzen zendun zeuk, zure garaian, eta inozu, bueno, eske azkenien natibo digitalak, ezta? Teknologia barik eskakizun eta maitza berdinak ziren, nola itzen gendun geuk? Ba, haula nahi bizu, vale, venga, laruzera nue, hartzen zu laruza, dano gartzen gendun laruza, oza, parrafo bardinek, eta dinosu, bueno, parrafo batik hartungot, esaldi bat, edo, eta gero paja pizkaz hartungot, eta ala. Ta hori, eskribanu moduen, bai? Oza, prozesue pizkat bardinezan, hor, garatu biduzeo zer gehiago. Hauntzetakoien bentajie da azkarrago itzen dagoela. Bai? Esaten du, Wikipedia, eta lehen zan laruza. Gero importanti, teknologia pertsonala eta eskolako austartzea. Bai? Ze notzuk erabiltzen zuie Facebook lanak esleitzeko, adibidez. Inok bez? Edo Twitter. Atxaskue, atxamar bat. Inok bez? Ah, handik. Claro, zertara daku lehen esan du, ezta? Zertara daku lotute Facebooka, Twitterra eta hori da, aiziagaz daku lotute, eta txorradakaz. Baki goi YouTubeen sartzen dizela, txorradak ikusten, gehien bat, bai? Nola egin hori txipe aldatutie, eurek esateko, bueno,
Ba, igual talde badao Facebooken, klasekue eta bertotik alduz egin, eta psikologikoki hoiek bi esparruek baten sartun. Nik hor ikusten dut benetako erronka. Eta gero, mugikortasune mobilaren bitartiz. Bai? Mobilak ja handitu di espilue, 6 pulgadatakue dauz, bueno, neurie da, 2,5, baina nik haunegaz bihar pilo itzen dut, eh? Eta pantai ez da oso handize. Bai? Nola, bueno, kurtsuek eta garatuko eta hoiet danak amendik itzen dut, ez? Zez dako denborarik jesarteko. Eta jesarten nahi nien, ulertu itzen dut, euri pasatzen dut zoiena. Jesarten mazara ordenagailu horrien, pentsaten zuia biharra dela, eta ja blokea itzen nahi. Orduan, egon mina izo fan botata, eta mogu llegaz, dino, bueno, ingo, te garatuko pizka bat hauntzek, ordu erdi, eta bizar beste ordu erdi. Zer, azkenien guri pasaten dazku gauza bardine, bai, blokeo bardinetakuz. Da, nola erakarri neskak zientxa eta teknologietara, teknologien berrien bitartez, bai? Zer, pentsaten du eta horti du argazkize, rolatan gauzela sartu nion dino, rolatan. Ez dakit kulturala badan, horre psikologuek eta soziologuek esango zuie, nik ezakit. Ba, adibidez, hauntze Zornotzako institutuen, ikusten zu, informatikan dana dizela mutilek, neska bat edo biken dute, eta enfermerian dana diz neskak, mutil bat edo biken dute. Eta hor egon bide, zeo zer, gizarte aldetik, kulturala edo ez dakit zer dana, hori bultzatuten dagoena. Bai? Eta lehen komentatu moduen, ikasketa pertsonalizatua bideratzea, teknologien bitartez. Pertsonalizatu, baina, gero etxako, be, ze, sartzen zari, kurtso bat eitzen online, ez du esango zeren kurtsoe, zain beste dauz, ezta? Da, nok amaitu dau inoiz kurtso bat. Hombre, garatukue, bai, ze ostan ziren zerrendatatik kanpora zuez. Hora dagoelako beste rollo bat. Baina, bestiek, ezta? Mok gratuito, sartun da, izena monda, listo, 2 minututan izena monda dakazu. Nok amaitzuten dauz oie kurtsuek. Ba, jende gitzik. Hor pertsonalizazio bat bide. Da, arriskuak. Nik arrisku bakarra, bueno, arrisku asko dauz. Baina dana datoz iturburu bardinetik. Dana. Misio eta bizio da kalitateko rollo bat. Non hori otxik gara montzo. Misio eta bizio teknologiko barik jardutea. Ez dakit, nun nagoen, ez dakit, nora nuen. Teknologikoki. Orduan, hori ez badakizun, nola erosiko zuz herramientak, nola ingo zuz planifikazioen, nola ingo zu hori dena, ezin zu. Jakin bizu, nun zauzen, eta nora zuzen. Askotan zaila da, orduan zin bizu, ba, albokuri behitzu, estadu maian ikusi zer dauzen eitzen, da, haber, zuen gaitasunen arabera, nola egin lan hori. Zostan txien, gertatzen dena da, ilusio horretzen dela. Segun baten, urte baten, etorten datxu eta bitzu, aurtone, hau ingu. Hau aplikazio hartu du. Datorren urtien beste gauza bat. Edo kurtso erdizen aldatu itxena. Edo ez dau funtzionaten. Edo zail batek zuzendaritzak esaten txu gauza bat, eta bestik esaten txu beste bat. Ikate teknikarizek. Eta esken indinozu, bueno, haber, zer, zertan gauz? Dirua, eta denborra alferri botatie, argi dau. Eta esken indin boluzino bat emoten da, teknologikoki. Zaigaten zara egun baten, eta ikusizu partxi eta dagoela dena. Eta daukoie, ez dakite sites bat, eta dagoena engantzata blog batera, dagoena Moodle batera, edo zein modutan ez dauk ordina zinorik, datu fluzue hor dago ataska, eta ez dakile nola konpondu hori dena, igual zail bakoitza, HH-kuek erabaki dagoelako gauza bat, DBH-kuek beste gauza bat, hori pasaten taskotan. Eta LH-kuek beste gauza bat. Eta zaien arteko komunikazio arazoa. Hori da txarrena. Zaien artekue. Eta ja, gobernu mailan, pues, esango dut. Igual eskoli ireki bat bidu, ezta? Hemen, ireki ales, ba eskoli irekia, zeuen iritsi zenboteko gobernuri zaiari entzun. Nigu dut hau, edo ni problema dut ikusten dut. Eta urtien zehar, jaso iradukizunak, eta horregatzeo zer egin. Bai, eta azkenien zepazetan da, ba, teknologiaren kontrako jarrera piztia, eta horrelako jendiek ingo zu eskolan, ezta? Lehen hobeto zen, paperaga zerrazagun zen, hau, kendu bidu! Proiektu teknologikoak, amaia nola nau? Amairu minutu. Proiektu teknologikoak, ba, oso raza da, proiektu teknologikoak kudeak eta. Lehen da bizi fokapen sistemikoa eta sistematikoa. Sistemikoa, sistema bat, eskuntza sistema bat dalako. Hainbestat tore dauz,
Ba, egin bizu, aktore hoie koordinatu. Eskola barruen, marrin, hainbeste aktore dauz, hainbeste zail, hainbeste departamentu, koordinatu bizu zoie guztizek. Hai? Eta sistematikoa, ba, sistema bat jarraitu bizulako. Kalitatea hortit du, eh? Neri ez da gustaten, eh? Baina gauza batzuk ona dakoz. Hai? Gehien bat, praktikotasun bat dako nien. Eh? Ez bakarri dokumentu bete eta gero gorde eta esertako hori txip. Baina, bai, definitu bidizela, helburuak, misioa, bizioa, urteko plangintza, helburuak teknologia aldetik, taldeak eratu, erabaki zeingo den urte horretan, eta martxan jarri eta gero neurtu eta innovatu. Ta, haunetara, izte da International Society for Technology in Education. Hauek amerikano diek, baina, bueno, supuestamente diez mundu maiakuek. Ta, hauek emoten dau diez, arrakasta baldintza batzuk, bai? Ta hauek az, ongo zaria doz, horregatik jarri dotez. Lehen da bizi, lehen esan dunez, ta? Misio bat eta bizio bat egon bidala hor. Gero, aktoren arteko bizio partekatu bat, bai? Danok ez bagu ez alkarregaz, azkerien ez da urtengo. Bueno, danok, beti ongo da hortik elementuren bat, ba, bueno. Gero, ikatea ditu talde bat bide, ba, gobernu mailan edo eskola barruen, zuek alderak itzeko eta galdetuteko bitxu, hau, problema dakot, nola aldu konpondu edo aldundutako aktoreak esparru guztietan. Hau da, ja dako zule soluzioa montatu, zu zara orain erantzule horrena, osea, zuk hartun erantzukizuna eta aurrera egin horregaz. Emoten txunik alera hori eitzeko. Da irakasleen etengabeko formakuntza be. Ze hori da keja handi bat, bai? Erabilibidu hau, bueno, hor dako zuliburue, haune lagunduko txu, haune lagunduko txu. Edo atara orduren bat hortik. Edo, bueno, etxien egingo zu. Einbiko da formakuntza serio eta formala. Eta gero ezagutza trukaketa, hamen txega ausena haitzen. Bai? Eta horretarako be, bideratu bidau, eskolak itxitxie pertsona batzuri urtetie konferentzizetara ikusten ze pasatzen da munduen. Gero, gobernutik, ze bidu, lehen esan da guie, bidu dirue. Bai? Eta politikak. Diru eta politikak. Gero ja konponduko gariez. Eta politika horiek egin bidiez, danon artien. Eskolireki hori egin basun, eta jaso basu zen 11.000 iradokizun, hartu noiek, eta horregaz, egin gozu, inoiz baino beto. Eta bestelakoak, laguntza teknikoa, ze apurtu indaztau, ordenadoraz dabil, ez dakit, gela horretan ez dakit zenbat ordenador dauzen, botazta zuiez hor portatil batzuk, baina ez diez konetaten sarera eta wifi zeiz da bil. Laguntza teknikoa, baina momentukue. Eta gero emaitzen neurketa eta innovazioa. Eta integrazio eredu batzuk, gainetik kuskus, eh? Integrazio eredu batzuk dauz teknologia eta hezkuntza edo hezkuntza proposamenak teknologiagaz integratzeko. Nik hiru ekarri dotez. Bueno, hau jarri nahuen, ze hau negaz bekan txatan hau. Esaten dizeniko, lehen da bizi pedagogia eta gero teknologia. Hombre, ezke badakigu. Eta denbora guztizen, matrakales. Errepikatuten, badakigu. Ez esan gehiagorik, mesedez. Orduan, lehen da biziko da tepak. Hau da errezena ulertuteko. Honek esaten dagoena, zuk lotuzu, beko bi globo hoiek, edukinek eta estrategia pedagogikoek. Lotute dakuz, ja, ez da, unitatiek eratute dakuz. Ta hori dakuz unien ja eratute, orduan sartu teknologize. Hori dauz esaten, bai? Gero hauek, SAMR, dagoena esaten da, modelu bat ikusteko zertarako balioten dauen erraminta bat, bai? Ese esango da, sustituzio bat itzen dauela, bai? Ez da hobetuten, baina sustituto moduen balioten dau. A esaten dau, sustituzio indauela eta hobetu itzen dauela, prozesue. M-ek esaten dau, teknologia sartu daniko, gainera. Alizandu hori atasa edo lana edo danalakue rediseina oberuntz, da, erreak esango dago ja sortundu zela hainbeste gauza. Ez zirena existiduten edo ez zirenak erabiltzen azikera baten. Bai? Erre horretan dako ino bazinue, eta oso kritiku da azkenien, hori. Zekaro, gauz esaten, gaiu bategaz edo erraminta bategaz, ia ze lortu alzun hezkuntza aldetik, bai? Kontrako bidie gauza itzen. Eta team hau da matrizi, eta hor, takozu ez, bi lerro.
noiz hartzen dan teknologize, noiz adopta itzen dan, adapta zinue, eta bar, eta bar. Hau komplezu da ikusteko, hau ez zuen roiura ikusi. Nero sartu nero web horri zen dako zuen ja horre presenta zinue. Bai? Esango dut, bidule reflexio eta denbora hau digeritzeko. Bueno, eta lidergoa, teknologia lider bat egon biko, de? Eskolan. Eskolan, jaurlaritzan, ez dakin duen. Eh? Baina eskolan, seguru. Eta teknologia liderra ez da IKT espezialisti edo, alkularize. Ze IKT, ni izan nahielako IKT espezialisti, eh? Eta inok ez dozten kasurik itzen. Ez neukalako inongo botererik. Ez botere legislatibo, ez ejecutibo, ez inongo kurik. Orduan, karo, ni investigazio itzen gauzak. Superilusione eta, eta bitxo hau dako, eta presentakot. Bueno, bueno, datorren urterako igual. Osondo, orduan ja, hor jausten zara, eta azken izan itzen zu, pasa itzen zu. Bai? Edo, hartu itzen zuz, deitzen dizenak talde traktorie, hartzen zuz lau lagun, eta venga, hau lauren artien. Aurrera ingu, geu bakarrik. Bai? Alo Dalton. Orduan, teknologia liderrak azkenien eukimida boteri, eh? Da, zuzendariaren moduen, bai, teknologiaren aldetik. Eta eukimida boteri, esateko hau inbidu, esateko, eta karo, zuzendarizek eukimida hau konfidantzie beragan, argi dau. Bueno, eta egela, no lekusten du egela, edo gela perfektue. Eh? Ze haun eskia aspertute daku. Lehen da bizi izan bidu enagiak, bai, alperrak izan bidu, teknoalperrak. Ze askotan nik ikusten dut ez, soluzio teknologiko batzuk, eta esaten dut, bua, nik ez dut erabiltzen hau, ez da soratu tebez. Ze da lar komplezue, eta gauzak egin bidez, simplifikatu. Ez simplifikatu, be, izateko lar alperra, eh? Baina, aiega bizarie puntu horretara. Bai, da gimnasia itxeles. Ez hor rebentako gorputze, baina zara egongo sofan botata, denbora guzti zen. Da nahi bizuien neurrizegaz, neurrizegaz. Etorten badatzun, bos minutu, etorten badatzun lagune, esaten, IKT alkulari zek bitxu. Hau sartu duan, ben, model honetan, da, baja itzen zuz, notak, Excel baten, gero Excel hori pasabiztazu Google Calc batera, eta Google Calceti, atakostazuz, eta plubi, eta esaten zu. Ia, ia ba, eh? Ja, bos pausu munduz. Igual ez dago beste modurik, baina hori analize bide, eh? Inagiak izan bizarie. Ni nahi, eh? Ni ba nahi. Bueno, teknikoki, nola gudot gela, kable barik, mesedez, aspertuten hau ja, HDMI megaz, USBs dule, hau bestie, Windowsa blokita geratzen daztela, iru puerto dakolako, eta asmatu bizu zein da nona, konezino eta zerbitzariak, hogeita lau bider zazpi argi dau, oza, hogeita lau ordu zazpi egunetan, eta gudot portatiletik kontrol osoa, emango da estien portatile gudot imprimatut portatiletik, gudot arbela kontrolatu portatiletik, eta bar, oza, jai esarritxe popie, ez dut mugidu gure be. Ta datuak gudot ez odeian, gaioan itxak, hau da, ez dau problemarik portatile, tableta edo mobila erabiltzeko, harintasun eta malgutasuna, transparentzize, baiot konezinuaz, igual nik ekarri dut etxetik nire portatile, eta gudot sartun sarera, eta askotan hori beda erronka bat, eta etxetik klaseko kontrolaz, igual azterketa prestatu dut etxien ez dakotelako denborarik, eta gudot imprimatu etxetik eskolako impresorien. Eta pedagogikoki segudot, bai ikasketa obikuo bat, bai? Eduki pertsonalizatuak, metodologia berriak implementatzeko aukerie, eta ikasketa behar izan bereziak dituztenak, lehen komentatu, detekzioa eta hoiekaz beste modu baten jardutie. Antelakuntza aldetik, paper barik, bakite lehatzen gatzadala, eh? Eta euskeran eta beste batzutan, bua, ez dakit. Baina nik ja gorrotu hartu txan, oza, nire asignaturatan ez dut bihar papelik, orduan ez dut erabiltzen ezerteko. Produktuen flusua, ez dut gure papel bat hortik, papel virtual bat hortik egotie. Entrega badoztien zeo zer, gudot jaki momentu guzti zen, nun dagoen hori produktue, eta ze fasetan dagoen, eta ze inbidoten neuk, edo ebaluatu, edo ez dakit zer. Gelen erreserba, bai, ze askotan, urten bizala gelatik, jun beste maldara, eskolako beste maldara, gela erreserbateko papel baten, ja hartuntzui, eta dinuzu, ba, agur, ja eukin jot pelikuli guzteko mikaz, eta ja zindotegin. Da, automatizazioa, ni automata nahia.
Ta komunikatibo aldeti, produkten publikazioa, blogak eta hori esan dune. Bai? Bide bakarreko eta eta biko hartu emona gurasukaz, lehen be komentatu, e-batxarrak, e-sitak, e-administrazioa, igual, batxar bat egiteko zertako urtengo nahi gelatik edo etxetik, alba duten bideokonferentza batetik egin. Hori kulturalki be, ondino daku alako blokeo bat. Eta administratiboki, ba, igual momentu baten ikaslen eta gurasoen datuak ukitxie, telefonoz deitu bidotelako. Eta ez dut deitu bihar administrazioa hori lortzeko. Lehen komentaduk, txostenak, nota eta istikak eta jarraipenak. Eta, desde luego, alarmak, iakitzeko tutori banaien, zein ikasle dabilen kilikolo. Eta, seguru eta LOPD barruan, eta beste zaiekin konektatuta. Eta, baliabide digital irekia, bai, freeware eta udana. Honen gainen, pentsatu beste batzuk etorri izela berbaten. Hau be, oso komplezu eda, komentateko. Nik dana, gratis erabiltzen dut. Osa, erabiltzen dut Linux bat, erabiltzen dut Google Drive doakue, eta erabiltzen duten guztize da doakue. Hori aukerie, edo hori erabaki hartu nahuelako. Bai, egize da, eskola batzuk, ba beste bihar ezberdina dako zehizela. Igual ez dakoie informatiko bat, edo igual ez dakoie teknikoa ditu bat, edo igual galdute dauz, edo eskola txikitzu da, eta zehitzen da ba, kontratatu zerbitzue, da, instalaten txoie, beti dauz aukerak, ez da, edo Moodle doako edo Classroom pagaten zu, baina horren trukien bebe dako zu, soportie eta edo LibreOffice erabili biharrien, ba, Office, Microsoftena, horbe dako soporte bat, edo Linux eta Windows, eta bos, Photoshop, eta GIMP. Eta GIMP seguramente erabiltzen zuia asko, ez da? Eta gero inovazio eta amaitzuten dut, ez da? Minutu bat. Inovazioe da beste berba bat kontuz ibiltzeko, eta azken aldi honetan eskuntzan da lotxatzeko, inovazioen rolue. Jartzen zu telebista eta erabiltzen da metodo inabetzaile bat, fulano premio no seke, eta jarraien jartzen dago. Metodo bakizu, ez da? Ez zuik ikusian utzi zue. Jarri telebista. Ez dut esan gure, zein da produktue, baina enpresa batek saltzen dagoena gauza bat, ere begi dau, tipo, irakasle bateri, emondako premio bat eskuntzan baian. Orduan, azten da tipu eta esaten zu, ze ondo, bitxu, emontxoie, inovazioa, hau bestie, eta segidun jartzen, pentsa, urtetan dela, ez dakit zein ez nie, segure ez nie, beho, zein inovatzaile da. Ba, neuri, lotxaren lotxaz jausten da, ez da urpeize. Orduan, inovazioari dagokionez, ia inok erantzuten badozten, bere zer dan inovazio, ez nik ez dako targion dino. Ez dakit badan berrikuntza, ez badakit badan berriztakuntza, edo badan berpizkuntza. Ondino esako targi zer dan inovazioa. Bai argi dao, liburu bat PDF pasatera eta PDF hori jartzie model baten hori ez dela inovazioa. Klase bat grabatzie da publiketie, amaitxukot ja, eta publiketie blog baten ja garai honetan ez da inovazioa. Osa, ja gauza asko inventata dauz, orduan, inovati esatie lar da. Argi dagoena da, epizentrue gela dala inovateko. Eta gelatik at, inbidune da, ba, berritxegunegaz bat, intefegaz bat, konferentziak, gizarte zareak, eta bar. Eta, argi dagoenez, Amerikanok esaten daue, think out of the box, edo urten eskema orokorretik, eta ia ze okurri ditu den atxun. Bai? Daunegaz bai, amaitxu dut. Bai, bat... Mila esker, Andoni.